Bazen behin Euskal Herriko mendi garaietan bizi zen gizon bat. Inork ez zekien bere izena, horregatik izen ugari zituen. Leitzanari bidez, Orantzaro deitzen zioten, Lizartzan, Onentzaro, Andoainen, Onontzaro, baina nire etxean Olentzero deitzen genia. Oso gizon handia zen, erraldoi baten antzekoa. Hain zen handia, basoko piztiek ihes egiten zutela ura ikustean. Bizar luzea eta beltza zuen, buruan kapel beltza zeraman eta ahoan pipa, beti piztuta. Gizakiek gutxitan ikusten zuten, horregatik ipuin eta kondaira asko sortu ziren bere inguruan. Batzuek Olentzero ona zela zioten, etxeetako suaren babeslea. Beste batzuek gaiztua zela zioten, umeak lapurtzen zituelako ustean. Duela urte asko, negu gogorra iritsi zen Euskal Herrira. Jende guztia etxean zegoen, hotzez dardarka. Garai hartan, ez zegoen bonbilarik, eta sua etxeko argi bakarra zen. Baita janaria prestatzeko modu bakarra ere. Beraz, sua oso garrantzitsua zen. Baina negu hartan sua piztea gero eta zailagoa zen. Sua piztuta mantentzea ere gero eta zailagoa zen. Gabon gaua iritsi zen, eta etxe asko surik gabe geratzeko zorian zeuden. Zer egin? Jendea izoztuta eta beldurtuta zegoen. Batzuek otoitz egin zuten, beste batzuek negar, baina askok basoaren arimari laguntza eskatu zioten. Eta basoan xuxurlaka hasi zen, gero eta ozenago, gero eta azkarrago. Xuxurlak Olentzeroren etxera heldu ziren. Gauaren erdian, Olentzerok ahal izan zuen egur guztia bildu zuen. Egur guztia zaku batean sartu eta bere zango erraldoiekin pauso handiak ematen zituen. Horrela, Euskal Herriko etxe guztietara iritsi zen. Txinbiniatik sartuz, su bakoitzean enbor handi bat utzi zuen. Sua itzalita bazegoen, Olentzerok berriro pizten zuen. Hala, inork ez zuen hotzik pasa gau hartan. Ez da hurrengo egunetan ere, bere enbor magikoa ez baitzen itzaltzen. Udaberria iritsi zen arte. Olentzerori esker, jendeak bero-bero eutsi zion neguari etxean. Sukaldearen inguruan, aiton amonekin, gurasoekin, anei arrebekin edo lagunekin, kantuan eta jolasean. Handik aurrera, Olentzero ikatza egiten hasi zen. Eta gabon gauetan, herrietara jaisten zen, bere ikatz magikoa banatzera. Urte asko geroago, Olentzero lanik gabe geratu zen.
inork ez zuen ikatzik erabiltzen. Orduan, ideia bat izan zuen Olentzerok. Umeak alaitzeko, oparitxoak banatzen hasi zen. Haien pozak eta barreak bihotza berotzen baizioten. Horrela, Olentzerok gaur egun arte bizirik iraundu. Hau da nire amonak kontatu zidan kondaira. Zu ze uste duzu? Zein da Olentzeroren jatorria? Eta esaidazu oparitxoren bat eskatu aldiozu aurten? Hurrengora arte, agur.